Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. Nire kasuan, 2 urte terdiko alaba batekin eukidegun esperientzia bileretan izan da bai aurreskolan eta bai 2 urteko gelan. Aurreskolako kasuan bai sumatu genuen, naiz eta egunero joaten ginen aitak, amak, aitonamonak bileretan orokorrak zirenean, amen presentzia handiagoa zela, eta aldiz bakarkako bileretan gurasoak joten ginen, eta hori aurreskolari dagokionez. Eskolan ere berdina esango nuke, gainera gure kasuan egokitzapena nire senarrak egin zuen, eta entzun dudanagatik, egokitzapen bitartean kanpoan ikusten zena nahiko parekidea zan, baimenak tarteko direla edo, eta hori, sentsazio berdina, lehenengo bisita egin genunan eskolara gurasoak junginan orokorrean, eta gero eguneroko tratu horretan, ama gehiago ikusten da. Egunerokoan ama gehiago dago eskolatarian, eta eskolako bileretan eta egokitzapenaldian berriz, aitak eta amak kopuru antzekoan. Hori aneren bizipena. Az dezagun podcasta test txiki batekin. Inora ez doan testa egia esan. Batzuentzat ziurrenik zaharkitua eta agian baita iraingarria ere. Seinale ona, hala bada. Ea, ezagutzen alduzu seme alabaren ikasgela, dituen irakasleen izenak, ikaskideak, taldeka egiten ari diren proiektua eta patioan joan den astean izan zuen gorabera, bihar entregatu behar dituen etxerako lanak, datorren asteko azterketetan ze gai jorratuko dituzten, are, datorren astean noiz dituen azterketak. Aita oso inplikatua zarelako zoriontzen zaituzte, zer eta amak bezain beste inplikatzen zarelako? Norbere bizipen eta pertzepzioetatik harago, jo dezagun datuetara. Errealitatea zein den hobeto ezagutzeko. Gure errealitatearen erradiografia honenak Eiderrek egiten dizkigu beti. Gaur ere nola ez gurekin dugu. Eider, izango duzu hortik adibiderik amek eta aitek seme alaben hezkuntzan duten inplikazioaren inguruan. Konta iguzu. Eider, arbelera. Katalunian ikastetxe mota eta hezkuntza maila guztietako guraso elkarteak kontuan hartuta, kideen 79% emakumea dira, eta elkarteen 38%an guraso elkarteko kide guztiak emakumea dira. Duela apenas urte terdiko datuak dira, eta erakusten dute eskolari lotutako lan, zeregin, antolakuntza, gestio, informazio, formazio eta voluntarioetzan amak direla gehiengoa. Are gehiago, Eider, gizonak guraso elkarteetan inplikatzeko programa du generalitateak, eta duela urte eta erdi behintzat, aipatu duzun garai horretan, 460.000 euro inbertitu zituen haurren zaintzaz eta heziketaz gizonei bideratutako tailerretan. Urte eta erdi pasata, parte hartzen duten aiten kopurua aldatza lortuko ote zuten. Euskal Herrira etorrita, hemen ere badira preseski aitei zuzendutako saioak, seme alaben heziketan gehiago inplikatu daitezela bilatzen dutenak. Horri lotuta Mikel, nire herriko beste datu esanguratsu bat emango dizut, duela 3 urtekoa. Irunen, seme alaben heziketan laguntzeko eta orientatzeko programan, saioetara joaten ziren 10-tik 9 amak ziren. 10-tik 9 asko da, Eider. Edo buelta eman da, 10-tik gizon bakarra izatea oso gutxi da. 3 urte pasa dira, datu hori ere aldatzea lortuko ote zuten. Garai buelta horretan, Argian elkarrizketa egin genion, Bilboko Santutxu auzoan dagoen Luis Briñas ikastetxeko eskola kontseiluan, alegia organo gorenean, gurasoen ordezkarietako bat zen Susana Aribaiosi. Ona hark kontatu ziguna Argiako lankide baten ahotan. Gure kasuan, naiz eta ama gehiago garen, aitak ere badira, eta urte hauetan gizonen parte hartzea igotzen ikusi dut. Halere, egia da gizon gehiago ikusi ohi dela hau bezalako erabakiguneetan, guraso elkarteek antolatutako ekintzetan baino.
Alegia, txokolatea prestatzen gizon gutxi ikusi dut. Gizon gehiago beraz erabakiak hartzen, txokolatea prestatzen baino. Egin dezagun koska bat gora gure analisian. Kopuruan beharrean fokoa rolean jartzen badugu, ez hainbeste zenba denbora pasatzen dugun seme-alabekin, baizik eta batzuk eta besteek zein funtzio betetzen duten denbora horretan, tira, hobeto esplikatzen du Hasi Iriarte haurreskolako hezitzaileak. Aldaketako oso polikia datoz eta niretzako referentak ziren gizon moderno batzuk gero hartu nahi haien bikotekin eta haien aurrekin dituzten rol eta rolen arabera gauzak ez direla horren beste aldatu oraindik. Agian kalean ikusten dena gauz bat da eta gero etxean beste gauz bat. Nik oraindik uste dut zaintza agian bai parekidetu da beharra biak lan egiten dute, agian goizez amak lan egiten du eta txaldez gizonak, orduan nork elaman bardu, aitak elaman bardu. Baina hori ez du esan nahi eguneko unean implikatzen direneko oraindik, eta lan benetako eguneroko lan niretzako gogorragoak direnak, direla gauzak milioi bat aldiz errepikatu goxotasunetik, arazo emozionalak dituztenean entzun eta gauzako goxotasunetik esplikatu, hori dena oraindik nik uste dut emakumeak egiten dutela gehien bat. Bide batez esan dezadan, Hasi Iriartek podcast honen 5. atalean ere parte hartu zuen. Haur hezkuntzan irakasleari diren gizon apurren inguruan aritu ginen orduko hartan. Hasi Iriartek planteatzen duen kuantitatibotik kualitatiborako jauzi horrek, edo bakoitzaren rol eta ardurek, azaleratzen dute interesgarria den kontzeptu bat. Zama mental ikusezina. Zama horren barruan sartzen dira etxeko antolakuntza, agenda, konpromisoak, eta kasu honetan seme-alabaren eguneroko gurpilak ez dezala huts egin. Bestera batera esan da, beren kabuz ongi bideratuta daudela diruditen, baina atzean norbait ongi bideratzea arduratzen den zeregin ikusezin hoiek guztiak. Eta zama hori itxuraz, gehienetan emakumeak du bere bizkar oraindik ere. Halaxe deskribatu digu Ester Martinez bitartekariak. Egin diogun galdera, urte hauetan aldatu aldira aita eta amen rolak? Bai, aldatu da. Egia da, guraso eskoletan bakarrik badago aitaren presentzia, bai? Eta egia da seme-alaben estearen funtzio guzti hauetan, bai ikusten ditugula aitak, beste funtzio batzuk hartzen dituztela. Baina gero, amekin hitz egiten gehiengoa oraindik guraso eskoletan estearen funtzio orokor honetan ardura amak hartzen dutela eta beraien sentsazioa jarraitzen du izaten gainezka daudela. Bai, estresatuta, nekatuta edo batzutan babes hori gabe sentitzen direla. Egia da funtzio banaketa argiago bat badagola, bai. Baina esan dezakegu ezberdintasuna dela ama dela jarraitzen duna planifikatzen. Planifikatzen zer da ona faltzeko. Planifikatzen zainketa dagoenean zer sartu beharreten labadoran. Planifikatzen eta hor da gero sentsazioa amena azkenean gainezka egitearena. Porque planifikazio horrek izugarrizko denbora eskatzen. Ezin dela orokortu, hori ere azpimarratu digu Esterrek. Bukatzeko duela 8 urte, sare sozialetan piztu zen ikamika bat partekatu nahi dut hemen. 8 urte asko dira, pentsatu nahi dut gauzak aldatzen joan direla. Baina, segunetan nondik begiratzen den, 8 urte ere ez da inbeste. Abia puntua, irakasle batek sare sozialetan kontatu zuena. Halaxe idatzi zuen. Badakizue zer kapurtzen didan bihotza? Ikasle baten gurasoekin gauza importante bati buruz hitz egiteko etxeren batera deitu, telefonoa aitak hartu eta erantzuten didanean, gai hori nire emazteak darama. Zen gai buruz ari zara, zure seme-alabaren hezkuntzaz, bere bizitzaz? Eta sarri gertatu zaidan zerbait da.
garai hoiek pixkanaka atzean uzten ari garelakoan, podcast honen hasieran Eiderrek aipatu duen Kataluniako ikerketaren egileek adierazitakoa izango da gure gaurko azken puntua. Argiako lankide baten ahotan. Aitatasuna leiho bat da eredu zaharkitua alboratzeko. Bizitzaren fase honek erabaki beharrean jartzen gaitu ea txikitan bizitakoa birproduzitu nahi dugun, ala zerbait ezberdina eraiki nahi dugun gure seme-alaben harremanari lotuta. Hezkuntza hemen kontua? Galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.